Daka aldiz imaginatu dut Datak ezabatuko ote ditut Esnan nagoenean zeharkatu nahi dut Nobedabide egokiak aukeratuz Etxea itxaron nazazu Denez da itzuliko errepidea Segi bitartean Etxea itxaron nazazu Denez da itzuliko errepidea Segi bitartean Bakarrik sentituko niz etxean itxaron nazazu Denez da itzuliko errepidea Segi bitartean Etxean itxaron nazazu
Aldapeko sagarraren adarraren puntan, puntaren puntan, txoria zegoen kantari. Txiruriruri, txirurirura, noka ditu ote du kantu eder hori. Txiruriruri, txirurirura, noka ditu ote du kantu eder hori. Aldapeko sagarraren adarraren puntan, puntaren puntan, txoria zegoen kantari. Txiruriruri, txirurirura, noka ditu ote du kantu eder hori. Txiruriruri, txirurirura, noka ditu ote du kantu eder hori. Sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo. Solaren zola, hili bat badago beilari. Txiruriruri, txirurirura, nok bilduko ote du Lili Sarmantori. Txiruriruri, txirurirura, nok bilduko ote du Lili Sarmantori. Sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo Va, corre, corre, jarri, jarri. Kaleko garrasia, zer da demokrazia, hemen guk nahi duguna, gure askatasuna. Behin egin zuten deia hemen, borrokara joan gaitezen, Euskal Herrian baikaude, errepresioaren menpe, bi estaturen artean, jotak esegi lanean, horrela nahi dugu lortu, herri hau nazio sortu, jeiki! Guazen! Jeiki! Guazen!
izan da bizirik. Horrela euskal etxetan, herri eta baserritan gaztek ikasi dute, ekin behar dela lortu arte. Jeiki! Guazen! Jeiki! Guazen! Mapa baten edo besten, 6 euskal probintziak, betirako batekina. Euskaldunon lurraldea, txuri gorrita berdea, horrela dugu gordeko, orain behin eta betiko. Jeiki! Guazen! Jeiki! Guazen! Patxi, dena graba... bueno, bai. Iñaki! Venga, Janet! Txoriño bat kantari, eskualdun arbolari, zazpiko bintzien, amodio zion gazten, euskualari beti esker, jaraiki hainten urratzen, ez sekulan bazten. Besteia sarmagarri, muri ez du placer, txori bat kantanari, eskualdun hau bide. Besteia sarmagarri, muri ez du placer, txori bat kantanari, eskualdun hau bide. Hox, anai emaitiak, bandera eskietan, eskualduna begira, nausi bizietan. Hox, anai emaitiak, bandera eskietan, eskualdunak begira, nausi bizietan.
Goitxoria anitxetan, zurekin batian, mozarioz kantatzian, igande xiretan. Sartu gira plazeretan, egin plaza ederuntan, naiz Oskario ezari euskal bihotzetan. Hots, anai emaitiak, bandera eskietan, eskualdunak begira. Momentuan atake bajo, baina eskerrak erantzun dio eta eta azkenian Fabrizio Gorrilla Iñaki Barrenean txaitzako. Iñaki debutaria da, eta... No hay verdad. Lehenbizikoa. Horrean, ez. Hots, anai emaitiak, bandera eskietan, eskualdunak begira, nausi bizietan. Hots, anai emaitiak. Emakumezkoek, aurretik esango dut. Emakumezkoak, Bi modalidatetan ibilidan bakarrik. eta beti bezala favorita, Naiara. Naiara. Txoi, pixka. Ja, Naiara historia bakizue. Urte osoan ibiltzen dana, eurrian, eta bat, ez dut bukatuko, gaur, rekorrido osoa indu. Galtzerdi luziakin. Chapo, galtzerdi luziakin, hankak ustezula bendatu azazkala, baina sano zazkan, porque lehenbiziko emakumea. Así que, lehenbizikoa. Bueno. Ya. Venga, Naiara. Musu bat! Iñaki baino beto, Buah, este está amañado. Zumitzakoak irutu gau Mutiletan podienean hiru daude. Baina... Gero ikusiet, bat pixka destakatu ala zeur kursian beti gora geho handiko nuntza, baina jo ninda, oin ez dago hemen. Orduan premioa, beste bat eman behar dugu. Baina gero ikusiet, bat janeatzen, zehazki, bastante, hostia, dijo, hau 46 kilometro orduko, 48 eta hostia. Honek aur lehiatuko tego, hau bizkor dijoa eta berda. Orduan pentsatut, berai maiot bat eskaintzea. Eta orduan eskainiko jot maiota, Iñigo Lertxundi! Venga, aurrea! Darra, etxe nindit, Juan esaten deu, tongo! Ez, gantxuak eman januan. Kendu kamiseta, Iñigo! Enganchatu da. Está enganchado atrás. Bai, Desajustados. Ay, a ver. ¡Epa! Iñigo, San Pedro,
Oi, maio puska. Hostia, nioekin apreso. Baina esangot podiuna. Eta gero dakat gordeta beste bat. Igual, ez dakit. Bueno. Podiunian, hirugarrena, eta posteko moduko notizia dana, horekan borda, lehen urtean, komila eta artean pixkat, ja danak, maio txurilla, maio eta gaztianare, 30 urtetik horakoa zen. Baina aurten, hirugarren indunak, 14 urte, 15 urte, oza izan mauzkan. Amalau. Bastante amalau, ez bai. Ordu, bega, hirugarrena, Xabat, hartu nagoa. Vuelta Beti quejaka, beti bai, porque sube desde ser, porque... Aldapat, eta, taka. Top 10 ingo, ta, hirugarrena. Arroza osalduta. Urre bortian, lehenbiziko. Lehenguzo. Baina ez dina, Ez. No. Sartu. A ver, no le Norrungoan problema dago. Irabaziunak speakerra dala. Orduan, bueno, ni la hostia saiatu naiz. Pixka luma batzuk galdu birian, baina gara ere ezko aitzekik. Jonek irabazi du, eta... Baina urrun urtean saiatuko naiz, Urrun urtean... Ni uste, kebrantako puntuak inarrapatzea zaiot, disputatzeko mauna hola. Ez irabazteko, baina disputatzeko bai. Eta saiatuko naiz. Desapillo bat izan da. Orduan, nik... Esponsorra... Haunder goiko txantzako dugu. Esponsorra Ale dakau. Hor ikusten da, Ale. Eta... Baina ekarri zion maiotak oso txikik. Eta nik gizon ba naiz. Orduan, nik nire beste marka bateko maiota erosi nun, eta nik... Esperantza benun podium naiteko, eta esan nun, nik eosiko ne taiakoa, eta seriografiatukoet, ze esperantza baukat. Eta asmatu nun. Mucho bat. Eta, bueno, ya... Kriston pena. Ya va, datorren urten bultza, bera. Aitor baina zaten. Hilando jo, gato nahi, du. Bueno, kriston pena emateit, porque eskultura deituko jot, porque... Utzi eskultura. Nere sormenetatik sortutakoa da, eta etxetik bai joa. Alaba bat izan da, bai, etxetik bezala, eta... Etxean ez da egon, Bueno, itxera izan garatik, Eta... Bueno, baurten Jon Blanco gire bazio, saiatu gehi zorratzen, baina aurretik gizto ritmoa jarri basieratik hasi geha, eutxik jau pixka, baina ezin ezkoa zen. Jende hona falta zen. Alare lanak izango zian. Falta dana. Egingo dugu beste bat eta Jon Blanco. Venga, Jon.
Naiara, ondo esan diote, Eskerrago politxegoa. Zein gustatzen zaizu etxoto? Eskerrago Yo, baina no urtean putze berdio, Baina, más bonito. aitorrentzako, niretzat, Ikurriña ez digesuni, aurten. Qué tensión, arre oso. aian taia. Gutzi, maio eta beste dice, Oi, Ikusi gure? Baina zapata nola. paion! Eskerrak egin dosiatzen. Ez, hostia. Hoi presilua, gaur irazteko, tu. Hoi, salbatik ezin da juna, oie? Pena hartzia eta Bai, hartzia, Sobratin zaitena, sobratin da. Zeregi zein eman. Baina gaur momentu batzutan hasieran tiraka jonda, tiraka jarrera erakutsi dut tiraka, hor aurrian taka ritmo jartzen. Hoi baloratzete bai, eta gaina etorrianean esan dira, Maiota ikustatzen zait, oire baloratzet. Orduan horri eman nahi jot Maiota. Etxeak Lander. Orduan Lander, venga, poiunea. Ni manegatu bai. Ni manegatu bai. Etorriko gendugu jo kasi sentitzeko. Oin gaztuezeko kulote txuri oso erdi. Zagardoa, faiatu gura. Beste aipamen bat, no da. aipatu gabe ezin da gutxi. Urrun urtean 80 urte ingoitu, 3. ekitaldia da, ja 2 urtetan oroigarri bat eman genion, lehen urtean omenaldia egin genion, aurten ez parte hartu du. Bigarren gehatua, bueno. bigarren egitea. Bai, eta aipamen bat, Iñaki Tolosai, 39 urtekin hemen daola eta...
Atentzio eskatu. Atentzio! Zela bukatu. Aztuan, eola? Hau, emateko naukala. Bueno. Horrek amor da klasika, ez da urte askoko gauza, 3 urte dauzka, baina 3 urtetan horre onduana, beti lanian, atento, hau inbierdek, hau etortzezan, ordu hau, bestiak, ora, bera, bera dan bezala, nervioskua, hola, eta zerbait eman nahi bilo. Orduan, xarra! Xarra! Esta maiotak ematekoa. Sudaderak bai, sudaderak asko ikus dizkiot, orduan sudadera bat indit jau, maiotan, zerakin? Jantziko una. A ver. Serigrafiakin. Zortearekin batzuek txikitatik hori badakite. Besteek horren atzetik horrika egin behar dute. Maitasunean bezala lorpenak latzak dira, baina lortu eta bizi osorako da. Basoena izan zelako eta gure